Mikel Pagadik literaturara saltoa ematea erabaki du eta bisita eleberria aurkeztu du Donostian. Estreinako lan honetan zientzia fikzioa eta umore ganberroa uztartu ditu aurkezle, aktore eta gidoilari gipuzkoarrak. Bisita da, aurreneko gozan nik irakurri nahiko nuken liburu bat, ez dakit topikoa da, idazle guzti berdina esaten dute, baina justu ideia bat izan nun, zientzia fikzioa asko maite dut, eta baita umorea ere, eta bilak pixkat uztartu ditut, eta nabe estalurtar bat Euskal Herri da dator, da horrek sortuko lukeen anabasa edo eromen guzti hori, ezta? Azken aitzakia da guri buruz hitz egiteko. Asko gustatzen zait, gure gizartea pixkat beste ikuspuntu batetik ikusi edo ez dakit, guk egiten ditugun gauzak pixkat analizatu eta baita ere pixkat hortik umorea sortu eta horrek ematen zian pixka bat aukera horrelako egin ez dakit gertakizun berezi edo surrealista batekin abia puntu hartu eta guta zitziteko aukera pixka bat. Formatu bat hartu bet, atal bakoitza da ikuspuntu bat desberdina, ez da historio bat, hildo bat dauka, baina ez da pertsonai bat eta horrekin bukatu arte, baizik eta atal bakoitza da, batzuk Amerikako gobernua, gero Eusko Jaurlaritza, gero baserritar batzuk, gero herriteko alkate batzuk, gero herriko jendea, gero baita ere ufologoak, denetik. Pixkat egin dut, nola esaten da, kaleidoskopioko ikuspegi bat, pixkat historia osatzeko. Bitokitan sortu zitzaidan ideia, egia esan ibiltzen egun guztia eserita pasatzen dudan lanean, esaten da, ibiltzea bastante joaten naiz, eta bilaunatik anoetara bidegorri badago edo bidezka badago, eta hortik biti fijatzen, eta oso ondo etortzen da, pixkat ideiak oxigenatzeko, eta behin zoro bat ikusi nun, horra, deposito bat egin, esan nun, hor, nabesta luzar bat jartzen badugu zen, Photoshopen egin duen pixka montajea, zer pixkatola grafiko goizateko, eta esan nun, honek eman dezake. Eta gero izan nun beste abia puntua, estatu batutan lanean egon ginen, hilabete eta piko, herri txiki grabatzen, eta Las Vegas tokatu zitzaigunean, ekipo goi esan nien, Las Vegasetik inguru dago, area 50. Eta, desbidatu gaitezke, eta, venga, Pagadiren kapritxoitako bat. Eta, hemendik eskerrak eman idezki lanekoei, araño emategatik, toki ikustegatik, eta egia esan, impresionatu egiten du, gerrako hegazkinak, dronak, era denetik ikusi genituen, eta antxe, 45 graduta, antxe, sortu zitzaidan ideia, eta gero anotako bire hortan aplikatu nuna. Idazten ari ginen bitartean, pixkat Stevie Banko lagundu titula zuzentzen, eta horrela, pixka bat, esaten nion, pagadikeri gradua pixka bat geisteko, ez da? Eskan batzutan sartzen naiz, enfraskatzen naiz toki batzutan, da, esaten zian, hau ondo dago, hau pixkat zure oso erara, eta esan denun, publiko guztientzat, hola, divertigarri esan dadin, da gauzak ulertu daitezen, baina, oso ondo pasatut idazten, eta espero dut, irakurtzen duenak ere oso ondo pasatzea. Nahi nun kontzeptu hori, ez da inkongruentzia hartu margo klasiko euskaldun bat, denok ezagutzen duguna, edo pixkate buruan daukaguna, eta sartu, hortxen nabe espazial bat, ez da, pixka bat ikus, argi gera dadin zertaz di joan pixka liburua.